zelan gizartean bizitzaren esperantza tasa handitu dan, ba, gure kolektibotan bebai hori gertatu izan dan. Hemengo pertsonak ez dira sartzen geure prozesu berdinean, ez? Haiei lehenago etortzen zaie prozesu hau. Orduan gu bai ikusten dugu, 40 urtetik aurrera hasten dira igartzen olako gauza batzuk, eta guk egiten duguna da data hori mini, urte hortik aurrera saiatu ikusten ze gauzak galtzen ari den gaitasuna, eta orduan saiatzen ari gara metodologia desberdinen bitartez hori gelditzea. Euren fakultateak, euren almenak eta galtzen ez joateko. Lagundu, sartzarera pizkatxu bat orekatuago edo orek handiagoarekin sartzen eta bueno, euren bizi modua hobetzeko. Para que la gente vaya envejeciendo más despacio. Ayudarles a que el envejecimiento sea más llevadero, que no pierdan todo lo que han ido avanzando durante toda la vida, que no lo pierdan ahora. Todo igual es galtzeko, fakultatean, igual bistia, gustua, traurre gauzak, es galtzeko. Ez da guk inposatutako ekintza, gainera da beraiek eskatutako ekintzak, ez. Gure helburua da gure jendea mantentzea, euren esparru naturala, euren zentroa, euren langileak, euren lana, euren ordutegia, euren bizitzak ematen dauen zentzua orain arte eman diona. Gu nahi dugun eurek egotea gurekin, eurek erabaki arte. Ez oso luze egindako lako ordutegia edo exigentzia mailak ezin dauela jarraitu. Eta daude demora osoan, ez, ba, ekintzan mugimenduan, edo ez mugimendu fisikoan, bebai mugimendu mentalean. Baina nik ikusten dut nola motizitatea, sentimenduak, oreka horrelako gauzak asko lantzen dituztela. Ejerritzu etxen modu dan datuk etxen du, eta batzuk jutiko harinio, beste baino harinio. Eta ezen barra beste mutilio bako zuen zuen zerro dan. Dana ez gara igualak. Nire txako da haientzako kriston laguntza. Eta beraiek be esaten dute, ez? Ba, azkenengo hiru hiletan asko nabarmendu dute aldaketa hori. Jarraian eskatzen dizute. Igual daukagu bilera bat da, jo, gaur ez dugu egingo, ba, nik nahi nuen, ez? Orduan ja da beraien eskaria, be bai. En este momento yo estoy encantada de la vida. Viene con muchísima gana a trabajar, a hacer todas las actividades. Komunikatu egiten duen guztia edo behiena, nahi dau erakustea, ikustea, eta dauzkoen datuak eta horrela artxibatu egiten ditu, ikusten da dagoela murgilduta gustora, eta lehen hasieran zeuzkan beldur guztiak eta horrela gaindituta, posi dago. Oso ona konsideratzen dut horregaitik guztiontzako egon beharko litzateke, duda barik. Por ejemplo, a mí me ha ayudado en el andar. Porque antes daba 4 pasos y ya me sentía muy cansada. Y ahora de un tirón puedo ir a hacer 1,5 km. Sí, me siento cansada, pero antes llegaba con la lengua afuera y ahora no. Moverme en la espalda o el pie, los dos brazos, muchas cosas. Es para sentir bien.